Legiko merkatari taldea jarri dugu martxan kanpaina bat, bertan erosketak egiteko eta jendea estimulatzeko bertan erostea eta saritzeko bertan erosketak dituztenak. Kanpaina hasi genuen ekainak hasieran eta bukaera arte iraundu. Erosketakin bertan, dendatan banatu dira boleto batzuk, bete behartzean izena eta bizena eta telefonoa, eta jazta izan. Parte hartzeko baldintza bakarra zen, bertan erosketak egitea. Jendea saritzea bertan erosketak egiteko eta pixkat herriko merkatarik potentziatzea bertan erosketak egitea. Zozketatu diteu 3 pertsonantzako 200 euro bakoitzantzako, gastatu behar dituzte uztaiak 12an, egun bakar baten, eta beraien nahi duten lekun. Zerbitzutan ordu hartu beharko lukete, beste egun bateako, baina ja ordainduta utzi eta bestela dendetan beraien nahi duten lekun. Parte hartzaien arten, klaro. Parte hartu dugu merkatarin arten. Jose Luis Lasa, Loren eta Ider Baleardi izan dira sarituk. Ez dakit gehiago kontsumitu du, baina behintzat etortzen dira nahi sari bat eman eta ez dakit kanpainangatik gehiago saldu dan.